ez dakit ze ordu izango zen, ez bainaiz gogoratzen. Ez dakit noren eskuek atera nindute, nire lehenengo kabiberotik eskuin pertsonalak trebeak moituak. Ezin esango nolakoa izan zen botatako lehen karraxia, gogorra edota apala agia. Jaio nintzen mundura, beste denoi bezala, belarri barnetatik irristatzen zitzaizkida hitzak. Egituratu ziren garu ikasi zuten ibiltzen miaren zehar. Beste denok bezala erori altxa, erori eta altxa, erori eta egin nuen behin eta berriro, zangoak indartu ziren eraino.